eskuetara kateaturik ikarari ies egin diezaion. Pausoa luzatzen ez dakizkion hankak hormatu, ez dezan egin ez duenaren errurik senti. Hitza hartu dugu elkarri hitza emateko. Mila esker eta zorionak. Zorionak guztiei gaurkoan benetan erronka ederra genuelako. Duela 4 urte, 123 kilometroko giztakatea egin genuen, baina gaurkoan 202 kilometro elkartu ditugu. Txalo bero bat guztiontzat, geratzen ez zabeten entzat eta beste leku guztietan dauden entzat. 202 kilómetros que hemos unido desde Donostia Hementxetik Gasteizeraino. Eusko Legebiltzarreraino eraman nahi izan dugu erabakitzeko eskubidearen aldeko aldarrikapen hau. Beraz, gure ahotsa hemen dago. Gure ahotsa eta gure etorkizuna erabakitzeko eskubidea. Horixe da nahi duguna, erabakitzeko eskubidea izatea. Eta alezale egin dugu lan hau, inurriai bezalaxe, eta alezale egiten jarraitu beharko dugu. Eta hementxe ditugu gure lezoko lagun batzuk, beraiek ere alezale beraien areatxoa, ondartxoa edo lana egitera etorri dira. Hemen ditugu Orratx, antzerki taldekoak eta sketch bat eskainiko digute. Nahi duzuena? Orduagatik, baina ez esango nuke. Ez. Nik ez ikusi, eta bada, hemen ordu erdi bat. Imetroko horregatik atzeratiko zen. Ez da, bai? Bai, hasi entzian baina, ez dugu ez bukatuko bien. Metro obra? Ez dira, zibatik, ezea. Ez akizu ikusi, hasta ez bukatzen bien. Honek itxura zara doka. Ziur, iztumuren agertatu dela. Edo, okerago, iztumo haundi bat. Ez, hori izan balik, hemen, ibiliko lirateke aztea zaudean, ambulantziak, zuintzaileak, ertzaileak eta denak. Bai, nabarituko genuen bai. Onta, mola gazteak, ez zeinik izan ozan gurezela. Emakumia, presa alzaritza. Bai, azota itxia, urtik iritxireko neketa. Ara? Oien erak ere autobusa hartzera badatoz. Ez gira kabituko, Oie, gure eskutua dira, konzentrazioen bat edo izan dute. Konzentrazioa eta hori legala da. Izan dota bat. Ez da legala. Azken aldaketen arabera, legeak, kale hartzeak eta konzentrazioak ilegal bezala jarri ditu. Venga, hala. Hemen dana da inegala. Laste arrasartzea ere gertatuko ditute, no me jodas. Artículo 36/2 de la ley Mordaza dioenez, será infracción muy grave la perturbación de la seguridad ciudadana. Perturbación? Oie egiten dutena, oie berotzen dautenik, maskarrak nazten beti, baina izatiak konturatzen, ondamendia ekarriko dutela. Baina Pepe, ondamendia! Bagina! Bai, ondamendia beti balema guazta, ibeza, earra, panorama, Gobernu erdiak, gobernu erdiak, Gobernu erdia, hori ez da gobernua, hori kalza da. Maria, hobe, benetaren jaien ditetik errepetetik baino bagene. Nire izan horren alde. Lebakit ez da bidea? Bai, erreferenduma itezkeo, galdera ondo pentsatu beharko genuke. Hori ez da zaila. Geratu, edo alde. Ni atxera, hori ez aldeteko taloma. Eta hori legala da? Legearen arabera, ez da ilegala. Bueno, zentzuzkoa da, zentzuzkoa da. Hoxe, gure gutua gobernatuko baken, ziur, gera gobetu funtzionatuko dutela. Bai, guzek ere. Autobusak, bai, eta puntualago. Bai, baina lehen esan dutena, hortelako galdera oso ondo pentsatu beharko genukela. Bueno, lasatuko dugu zerbait, buruari eragilea. Badaki, haute sortzia, portuan izkutaren izake, salabardoetan. Ia, ideia ona. Hori
dioenez, urna zalabarrotan eskutartzean arriskutsua da gorgoientzat. Ikusten, nik Gainera, arazotekako duztu dute, behi alabatuko izaneko dutxan, zeaperri honen baina azkarrago, pioninen utzi bat. Orduan bezan behar dugu. Bai. Txoi. Drona erabiltzak izateko azken momentuan. Ostia, haute txontziak egan, azken irudia, imagintzen, bai, telebiztara berako mintateke osoetez! Hori ere legez kanpo dago, El nuevo Real Decreto de la Ley de Drones dio en el artículo 1, 2 y 3 del 2018 ezin dela. Aizue, etxez magezak egu botoa. Ate borrozkera. ziurra elkamo zengo da. Atezazte jo. Arrazoin duzuzta, punto. Bueno, mira, beste benetik geratzen zaten du, erreferenduma, eta galek eta hostia galde bat eutin, eta izaten ez zitalak eta dezakego, Hori matxina da bizatik, altxamendua. Baina kausara izan badu, zea turisten gurera etortzea dintziko diote? igualeko lasai ibiliko minak elezaren pintxo jaten. Okertzan izanazte, hemen behar duguna, aberaztasuna da, Hombre, begira. Libre bat, herri aberaztasuna. Enpresa handik alde egiten badin badute, adibidez, Iberdrolak alde egiten badin badu, argiria geratuko gineke, Eta hori ez da gehienak eskatzen dauena, Gehiok eskatzen daurak, Bai, Compañía Norteña de Bebidas Gaseosas Sociedad Limitada, alde egiten badin badu, jaizkiberko ura, edaberko dugu berriro, Nua etentzuma, zuenkatua da! Enbidearen arabera, ainarbekoa dagokio. Bueno, bien, eta eroski alde egiten badin badu, zuen nun igotxo zukeztuek erosketak, Erosketak nima zozaren ipinea, jade batuko zuzera! Aizue, okerrago izango ditzake euren patea? Zein ekarrituko liguke sortua? Aldaketa irabe badegu, hoberak izan badila, Eta hortako ospatu behar da! Bai, hori zen. Mira, behar dugunanen, irudien bizka bat eta ilusioa da. Irudimena eta ilusioa, zer dio legea korri buruz. Legea kasuistika hori